¿Y cuántos somos? Somos tres. Y somos tres. Esto tiene chalo. Se nota que es certino, ¿eh? Tenía que ocurrir. Sí, tenía que. Isilduak diren hitzen artean ukabilak altxatzen dira emakumez betetako kale
entzuten dira ambulantzen sirena doinuak. Ez duzu sentitzen, ez duzu sentitzen. Ta bat-batean dena beltza da, ezintasuna gailentzen da. Isilduak diren eraso kutsuak azalera ateratzen dira lehortutako malkoak. Ez duzu sentitzen, ez duzu sentitzen. Ta bat-batean dena beltza da, ezintasuna gailentzen da. Isildua, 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 isildua. Ta bat-batean dena beltza da, ezintasuna gailentzen da. Ta bat-batean dena beltza da, ezintasuna gailentzen da. Isilduak. Perfecto. Ieu, Gabon, Eixo, zemuz, ondo, oso ondo. ondo, hitz egiteko gogoagin, o... Bai, pixkat loguriakin egin dut engainar, baina bai. Bueno, badakik berandune arte, amaikaterdik buelta hortan ibiltzen gala, así que, bueno, Bai. oera Leicester jun alko aiz. Bueno, azteko, bueno, orain aipatu ikusi dizkiagun bi kanta horiek, hori kanta batu bala ire hoengo proiektuko ensaio bat, eta geho jarri diau Julenen kanta hori, bueno, azaldu geuk igual zergaitik jarri diaten Julenen kanta hori, Bai, hori, lehengoa da ensaio bat, nahiko txapuza, la verdad, hor jartzeko, baina, bueno, dakaguna da. Hori da ontxe bertan dakaten proiektu printzipalena. Pixkat motelduta, ez dut esango geldituta, ze jarretzen dugu lanian, baina, bueno, pixkat motelduta dauz, ontxe bertan irugea taldian, Josu baterixa, Alex bajua eta ni gitarra eta botza. Ta, karo, ontxe bertan, Alex dabile Bartzelonan ikasten konservatorixoan, ni Madrilen nao ikasten ciberseguridad, ez da nada que ver, baina bueno, hor da pixkat, hor da, eta berez, importantia da, ze ontxe bertan pentsatzen dugu, gure plana da, aste santuan, iruro bueltauko gea, eta gure plana da, grabatzea disko bat. Así que hori. Eta bestia, Julenena, ni ez nahi Julenen bandako gitarrista, beste, de hecho, Josun lengusua da gitarrista, eta, baina justo, oindikan etzakan talderik sortuta, abesti hori grabo genunean, eta lehen dikan ja berakin harremananakan, eta niri eta beste nire taldeko bajua Alexi
esan zozkun, ba, hori grabatzeko pixkat, ja, más o menos maketa basakan berak, baina pixkat gure, ez dakit, hori jartzeko abestixan, eta gero junginan grabatzera, grabau genuen, eta hori, abesti hori entzuten dana Spotifyen eta, osea, ni grabotako bat gitarria dela. Ados. Bale, gauza ja interesgarri bat aipatu ekor. Aste santutan disko bat grabatzea, o grabatzen saiatuko zeate, disko hori ja aurretik prestatuta ziok kanta batzuk edo momentuan sortzeko asmoa daukazu zerbait? Ez, ja, de hecho, ez da izango disko LP, oza, izango da EP bat, ez da eskagu hainbeste abesti, dazkagu ontxe bertan 6. Indakuak ja osorik, 6 dazkagu. Igual beste bat emata sartzen dugu itxartian, ez dakitx. Baina, printzipio 6. Triste, pues, pandemian, hasi ginen momentu zutxarrian. Hasi ginen, eta hasi izan pandemia, eta, karo, kontzertoa jotzeko, eta dirua lortzeko, sobre todo, azkenean, claro, disko bat grabatzeko, ba, komeni dana izango zen jutia estudio batera eta grabatzea ondo. Claro. Baina ez dakau dirurik. Eta, azte pasatzen dira urtia, kointxe bere kanpoan gauz, baina, azkenian nahi dugu, ez dakit, jo dugu ja gaztetxe askotan, jo dugu lokal batzutan, tabernetan eta, baina nahi dugu ja zehose gu eukitzea, ba hori, zehose ja jendiari emateko, ba, disko bat eukitzea. Bai. Eta... Bai Alex, bai Josu, bixa badakite ibiltzen nahiko ondo Pro Toolsekin eta hori, ba, abestixak sortzen, mezklando eta hori, ni ez, baina bueno. Alexike gure plana da, bueltan, hartzia aste edo bi aste hoiek, eta gure kabuz, xe abestixak grabatzia, eta, lortzen dugun, denbora dakagun, nola artetzen dan, eta gero ja pixkat gerokuak. Baina hori da ontxe bertan gure plana. Ados. Esan ensaioan ikusi diaten horrekin entzuteko gogoz, normalean galdetzeiat pixkat hasi aurretik materia edo lehenengo galderatako bat beti izaten dek pixkat eure burua aurkezteko, zeiat zuzenean hasi gaituk beste gauza batzukin, baina hori pixkat eure burua aurkeztu nundik atorren, noiztik abilen pixkat gitarrakin, ire ibilbidea eta hola, aipatu nahiakena, ba. Perfecto. Ota. Ba, bueno, ni goitz naiz. Hasi nintzen musikakin, sobre todo hasi nintzen oso goiz. Ustot, 7 urtekin ja hasi nintzala... Osa, etzan zehose ni txikitateko edo kitxetik ikasi otenan. Ni etxean inok ez da, bueno, nera mama usteot, nik ezagutu ez nabana, jotzen zan pianoa, baina hortaz aparte, eta nire tio josaman bebai bibolina, eta baina gitxi, osea, ez gea familia musikal bat. Ba, bastante más científica eta holan, que musikua. Baina hori 7 urtekin uste dut, eta ma etorri zalagun baten, eta esan sostan, oie, nahi oso apuntatzia solfeo edo lako zozetara, musika eskolara, eta ni. Bai, ze momentu hortan, joitxenan futbol, inglesera juten nintzen, eta musika bai. Eta hortan hasi nintzen, Neibarkoan az, eta Neibarren gazte asko bezala, hasi nintzen musika eskolan. Musika eskolan ikasi nintzen solfeo, mundu guztia bezala, eta gero aukeratu genuen gure lehengo instrumentuak. Nire goratzot egun hortan, nahiko grazioso izan zen, zauden, generalmente neskak hartzen zaben pianoa edo bibolina, zan como normalena, eta mutu guztiak hartzen zaben gitarra. Bani hartu nahan bibolina. Ni bibolina jotzen hasi nintzen. Eta nahiko ondo joten naban, osea... Baina ez nintzen hain, ez dakit, ez nakan como gure hori barruan jotzeko eta hola. Ni pixkat juten nintzen jutiarren, de hecho, nire irakasleari pena maten sostan, zaten zagan, joe, tio, sondo jotzen da, baina ez du nahi, ez tau ikasten, ez bez. Eta hori pixkat gero eta gitxio jotzen naban, baina ia dozan puntu batera, ez dakit, nik uste dut, lagun batek erakutsi zoztala metalesko pare bat talde, eta hasi nintzen hori intzuten, gero metalikakin hasi nintzen eta hola, eta nahi naman gitarriak hasi. Eta bigarren instrumentuak jotzenan bibolina eta gitarrak. Eta gitarrako klaseak, la verdad eske, ez nitxun asko goko, eskala asko, eta... Egonei momentu bat, claro, hau ez diat aipatu, oantxe hortan nahi sonatzen tatian, zutagarren jotaken soloa, ze hori dek nire alerta norbaitek dirua botatzeunean, bale? Orduan, barkatu postea, baina, claro,
Egon izan beni 10 ordu ito egiten, hobeto, baten bosten bosta. Eta gainera dirua botatzeko, eskerrik asko. Vale, listo. De hecho, igual hemendik aurrera hasi berko ja pixkat alerta motzagoa jartzen, ze claro, dek zutagarren jotakeko solo erdia, eta dek, igual... Bueno, oso solona. Bai. Gani berko izan da, hobe. Hori dek, bueno, por cierto, Eni, mila esker Prime hori botatzeagatik. Buia, abarkatu, buia, abarkatu, lasai. Barkatze dizu. Hori, esaten nahi itzan, biolinakin nahi itzala, baina bigarren instrumentu bezala hartu gala gitarra, eta pixkat metal munduan eta hola... Bai, ni hasi nintzen ja, Ezintzalako. de cabeza. Igual jende batzu gaztuen dako, ACDC, ez dakitxiko, ni hasi metalikakin hasi nintzen. Osea, ni hasi nintzen, bueno, ez dakitxe, gitarra gero jotzia edo oin jotzia... Hasi nahi, bai, bota. Entzuten da? Bai, entzutek. Ni hasi nintzen, gitarra jotzen jakin gabe, osea, en plan, abestitxa de este rollo. Que tengo un drop de... Vamos, a machete hasi nintzen. Egurra. Eta hori, hasi nintzen ja nire kabuz nire etxean ikasten. Ez ikasten de, hau ikasikot, baina abestixa jotzen, sobre todo metalikako abestixa jotzen nituen. Eta nahiko zaila dia, baina benga eta errek asko gustatzen jatan, eta le daba. Eta hori, pixkanaka hasi nintzen gitarra jotzen, ziren, geizki gero, beto. Eta lehenengo proiektua edo lehenengo gauzain nabana, bueno, aparte musika eskolan eitzen dira askotan taldiak. Osea, musika eskolatoko taldiak dira, vamos, espectaculares ikusteko. Baina, bueno, hori izto kontatzen, hori izan beste gauza bat. Baina lehenengo proiektu benetan serixoa izan zen, justo behitxu, Julen. Ez dakit bera torri izan ideiakin edo, ustot bera eta Marina, trikitilari xatorri ziala, eta zaben, nahi dugu montau erromeri talde bat. Eta berak... Euskal musikan baita oso mitikoa da gauza bat, ez? Bai, hori da. Eta etorri izan hori, Julenek Maik hitz egiten zaban, eta Julenek esan zaban. Musika eskolatik, zenik hor ezagutu naban Julen, esan zozkun, nik ezautu gitarrista bat, oinegoit, Alexek jotzen dago baterixa, eta gero usteot, bajua barkatu, eta usteot Alexek ezagutzen zabala Josu. Eta osartu ginen, nik gauratzeo gainera, lehenengo txaioan inoketzaban, nimekarri ezagutzen ditun. Julen eta Alex, Josu eta Marina esetaz. Eta geunden pixkat bakoitza eskina baten, itxoiten mobilakin horre begira, noiz etorri bidazan. Eta hasi ginen, hori parrapaz erromeri taldeakin. Oso ondo jugun zan, naiz eta askotan igual erromeriak izaten dira maz, kallejero eta hola, baina bai Julenek oso ondo abesten dau, Alexeko oso ondo jotzen dau bajua, Josu oso ondo jotzen da baterixa, eta Marinak oso ondo jotzen dau trikitixa. Osa, zizian jendia, bueno, nik ez dut esango ondo jotzen abala, baina, bueno. A ber, nik ikusi atenatik gaizkizte jotzen, esan nahiat ondo ziok. Ez dut ingo bebaiz de falsa modestia, nahiko ondo jotzen dut. Ez da, erromerik talde baten jotzeko, aproposa. Bai. Eta hori, ginen, nik uste dut talde oso ona, teknikoki, dinot, oso ondo sonatzen genuen, eta hasi ginen, uste dut, ez dakiz bat urte iraun genuen, 3 urte lako zehose, eta hori, herri jotzen, Ibarren, Bermuan, Elgoibarren, Soraluz, ez dakiz bat, leku mordo. Eta horrez izan, lehenengo ja, ez dakit talde giro hori guaia. Eta talde hortako parrapaseko bajua baterixa eta ni, osan gain nun, oie, gustatzen jata euskal musika jotzia eta oso ondo dago, baina nik nahi nire mobidak itxia. Girori gustatzen jaku metala, rock eta hola, eta txikan ez dugu montatzen talde bat, eta hortikan, gainera, hortikan datu izena, fun fact, Parrapaz da, Ibarren esaten da hitz bat esateko, takin nola esaten da, euskaraz, da tobogan. Vale, txirrizti, askotin. Txirrista, hori, leku guztietan ditzen da txirrista, Ibarren Parrapazan. Hola esaten da, Parrapaz. Eta Parrapaz hori da txirrista, orduan esan genuen. Ingo dugu, slide deitzen da taldea, baina abestitxak euskeraz dira, vamos a despistar. Slide deitzen da, baina letriak euskeraz da. Eta esan genuen, Parrapaz txirrista, inglesez nola da? Slide. Slide. Atoman borreau. Hode izan zen.
Eta hori, slaidekin hasi ginen, lehenengo bertxinoak itxen dana bertxinoak izan zian, jotze genuen Zutagar, Berri Txarrak, como no? Ez bi mitiko. Bai, Bi gero mitiko. System of a Down, Green Day, ointxe geixo, ez du goratzen, baina hori. Osea, un poco de todo. Dana metal rock munduan, baina un poco de todo. Mm. Eta gero ja hasi ginen, bueno, ja hori da más o menos dana. Hasi ginen jotzen, gero hasi ginen abestixak itzen, eta oin dazkauzi abesti, eta itxen dugu pixkat geixoen bat gure abestixak, eta gero pare bat abesti bertxen autak. Eta hortan gabiz, básicamente. Ados, hemen komentatu bernean txatian nahi da jendea komentatzen, mentziok Jos Jok, imaginatzeat Josu dekela, Efectivamente. ire taldekidea. Baita ziok, ekain larra, esateik Oriona, eta txalo batzu joizkik. Bai, ikain beha ezautzot. Ados. Un personaje. Ados. Edo zer gauza gartzen bau da txatian, espero, porque, vamos. Bueno, hila zai, nik hemen barra ban azkarra zagoat. Bai, baneo, sin ningún tipo de vergüenza. Baina bueno. Segun zezate den, baneo azkar. Ondo portatzen bada ez. Kuriosidadez, ja, nola aipaudeken, etxea da kordagoa izan, baino, jotze zerin justela hori, pertsixo hori, Zutagar, Berri Txarrak, System of a Down. Nire galderaek, nola egite zenuten afinazio ezberdinak gestionatzeko? Ze, claro, Zutagar Bai. mi estandar edo mi bemol estandarren ziok, eta Berri Txarrak drop C. Eta System of a Down drop D usteiat. Bai, efectivamente, ziria ira afinazio. Drop D de estándar eta drop C. Horiek. Ba, askotan itxen genuna zan simplemente afinau directamente. Bai drop C movida badaz eta dana geistia. Drop D jotzeko itxen abana da, eta jazta. Zer, azkenian pedala nidakate afinatzeko, eta gainera estantzuten, oza, jarri, pum, itxita, jazta. Baina nik dazkat beste baita gitarra batzuk, eta nik ero moten, oza, bakoitzak ero moten genuen bi baju eta bi gitarra. Vale. Ba, drop C nabinauta bakarrik drop C jotzeko, de hecho, honekin jotzen aban Les Paul hau. Honekin itxo drop C, eta gero dakat beste bat dala Explorer bat, nahi dugu zubero erakutxiko dut. Vale. Iritsiko baituk horra ere. Hori, horrekin itxen aban beste kontzertu osua. Erki. Baina hori izan el sistema. Claro, es que, claro, kontzertu erdian ahola, estandarraen aho, eta geitxi, hombre, evidentemente joaldek Berri Txarrak drop den baita, baina, claro, ahotsantzat tono hori gehiago igotze jok, eta, claro. Eta ni gainera nik ez daketa besten, osea, nik besten dut, eta ertetzen da moduan saiatzen naiz nire, vamos, nintentzi guztiak hartzen, baina kala minima igotzotena, los gallos, que, bueno, entzumia dianak. Abestia zaila, jende askok igual, askotan espektakularra gaudek igual kiston gitarra solazoa, txekea zeo, bateria zea bat, baino, ostia, ondo abestea, eta eukitzea afinazio oso ona eta teknika oso ona, oso zaila, Bai, eska bestia gainera da, errestasun bat dakazu, edozi momentuetan ta jakin barik, de repente, bat itxia, ze, karo, gitarrian zu jatzen duzu amendatzen barra jotzen dozu, eta hori entzuten da. Baina, abotzan, zu izaten dozu, ba, hau ingo, eta buruak hori bialtzen dago, seinale hori bialtzen dago, baina honek itxetan dago nahi da bana. Bai, ala. Venga, ba, lehenengo atalean sartu gatu pixkat, etxakiat inoiz ikusi egen gitarrizketa bat, hau, astero esateaten gauza Bai, bak. pixka ikusi dut. Vale, orduan badakik lauzatitan bezala banatzea jatela, hasiera baten pixkat kompozizio bat egitzeki jau, gero teknikai buruz, gero gusto pertsonalak, eta amaieran, ba, bueno, pixkat gazteari jeita bota, barra euskal musikaren egoerari buruz egin, bueno, lo que surja. Bai. De hecho, hori, baita normalean orduaren arabera ja batzutan berandu iristen baldin bagara, ez diago asko hitz egiten horregatik, baina bueno. Orduan, nik zeukat hemen galdera sorta bat, eta galdera horietako lehena otako jatena daek, kasu honetan slide zerdek, demokrazia ala diktadura. Demokrazia. Osea, demokrazia da. Vale? Baina? A ver, de hecho, es que da oso... Esto te espero amendik aurrera hola jarraitzia, porque hola ez da izango, porque no, ez jata gustatzen eri ere, ez? Baina, ontxe bertaz gagu zea besti. Zea besti duetatik bat Josukin zaban, Josu komposatu zaban osorik,
beste bat Alexe konposatu zaban osorik, eta beste laurak ni konposatu ditut osorik. Ez jata kara, hor ematen daun nida naizela diktadoria, porque nik mordua inditxet, baina ez da, oza, azkenian iazten izetxian, ideia badakat, eta ze askotan gertatzen jatana da, ideia hori aurkitzia da saiena. Gero, hortik aurrera, abesti osoa konposatzia da pipa. Eta karo, kontura barik igual, dakat ideia bat, baina ni bere etxean, azten naiz pum, eta de repente, abesti osoa daka, eta juten izta, oye... Tori, jo hau, ez? Bai, prácticamente, da como, bueno, atar abajo, nahi baduzu igual, edo bateria, jo que se. Baina, pixkatola, da, ez jata gustatzen asko, nik nahi xoko nuke iruron partia jartzia eta besti, ez dakit, bakoitza, azkenian bestela da, como muy... Nere burutik ertetzen dana beti da como mal. Osa, da, nere abesti bat da, orduan ja, pertsonalki ez jata gustatzen. Osa, ez super arraro da, komposatzeko mundua, baina bai, demokrazia da, ze inok ez dago esaten hau hola da, eta hola izango da, eta jazta, ez. Osa, bakoitza eta abestixan, aldatu india abestixak. Hori izan bernean, naizta igual ideia batzuk etxetik ja oso fijo ekarri, gero behin lokalea iristeakoan, ne ustez ezberdintasuna hortziok, ez? Diktadura batetik edo demokrazia batera, iristeaiz lokalea, eta esatek, bueno, hau zeukat, eta irekita hau, besteek esango joder, ja, aditza juntzaidak porkulo hartzea, baina irekita hola, basikamente, besteen iritzitara, ez? Bai, hori da, ditxo, uste irakurri hot Jostxok esan dabala gisa. Bai. Bai, gisa da, abesti batzuk aldatu india. Osa, abesti batzuk zian modu baten, nik pentsatena modu baten, zati bat, eta esan oi, segatxigan ez dugu itxen hau, edo segatxigan ez dugu jotzen hola. Eta zati horiek bai aldatu dira beste batzuen, Alex edo Josun kriterioan gatxik, eta igual neri, oza, ez da zeo de venga tercedo, que ba, oza, batzutan ni igual indotzati bat, eta digo, hau no me convence. Eta esaten dago, itxen dago, ez dakiz eta, nigo, jode, puta madre. Oza, perfecto, bai, honi. Ados. Hola da. Ondo. Vale, ja, más o menos aipatuek gehien bat igual etxetik ekartze dituzuela ideiak, eta gero lokalian más o menos hiruron artean jartzezatela ados. Nik galdetu goiatenak, ideia hori etxean sortzekan momentuan, sortze prozesua zein dek. Hau da, melodia batetik ateratzeaiz, riff batetik ateratzeaiz, letra batetik ateratzeaiz. Hori, ez dakit txugur, nik uste dut neria dela, ez dakit, Alex eta Josu kintzamena besti bi hoietan, ez dakit zin izan dan bere erabilda behin prozedura edo planteamendua. Ez guztietan, baina bakoitzetan, oza, abesti bakoitzean nik uste dut eukiotela modu diferente bat. Itxeko, edo komposatzeko, hasi nintzen bat, oza, nik ez dakit nola komposatzen da, ez tozta inor erakutzi, oza, bakoitzak itxen dago, no que le vienen gana. Baina pixka bereziak atenanik, eta sortu dituan, lau abestitatik bietan, indotolan, eta da, movida bat, nik jotze dut, oza, dia, rockeruak eta kaineruak abestixak, baina nik hartzen naban, tipo, arpegio super de Coldplay edo super ñoño solan, ezketak eta hemen igual aldatu sekal jarritxa a tope la distorsión. Momentu bat hori aldatzen emitartean hau nahi zuzera, atea jotzen nahi zizkedekela eta ontxe minutu bat, barkatu, hau normalen ez da gertatzen baino, oantxe nahi. Ni bitxartean jarriko dao. Etxak katua deken, no, ze... Bitxartean hemen jarrikote, a ber, pixka distorsio gitxiokin, zebestela. Listo, barkatu denoi, barkatu txateko jendei, barkatu egoitz. Hori, justu, bueno, laguntza behartuko. Jarri ja modo melodiko. Drop de melodiko. Adibidez, dakat, bueno, abesti bat ustot, hor erakutsi osuna, berez rifa, jokot lehengo, nola indoten, oza, nola dago abestixan, eta gero erakutsiko dut zen izan zan ideia, ez que es super arraro da benetan uste dut, igual mundu guztiak itxen da, ez da gilipoiez, baina...
Berez, itxen duguna hor da... Hori da, tipo kainero bestia ez dakize, eta nik etxean inaban izan zan hau. Osa, nire ideia, lehengo ideia, besti izan, lehengo ideia izan zan hau. Ai, konfunditxu inezela. Amen, clean. Queda akorde berdina, baina kenotin, osea, ez daka, baina Claro. nada que ver. Beste rollo batera bat. Bai, eta beste bate bai, da hori kainero be bai, eta ni jotzotena, osea, lehengo ideia etorri jatan izan zan hau, que da super Coldplay. Da super Coldplay, osea. Cambio hori totala, bai. Eta gero nik itxotena da, rollo kainero, tin. Baina egisa da laguntzen dozta, niri gustatzen jatana da, pixkat, metala gustatzen jata eta gustatzen jata kainero izatia, baina me gusta mucho melodia, no sé, como que sentierazten doztana como melancolía eta holan. Orduan itxen dotola, eta gero sartze dutat, como que kreativamente keno melodia abesti xan, oza, abotzantzako eta asko zerratzago itxen jata olako melodiekin, que con acordes quintas cañeros... Bai, ulertze, ulertze. Etxakiat oikoa da, no ez? Baina guai ziok. Hori, eta gero hori da, adibidez, bi abesti horiek, gero beste bat hori sartu nintzen modo kompositora tope, esan da, behitxo abesti hau dixe, sobre los derechos laborales de los trabajadores, eta zin nintzen hola, da esan da, nau izango da txirreina, eta, en plan, gero lortu genu, más o menos, da muy metafórico, osea, nik itxote rollo... Hola, tipo, te esan hau da, xerra bat, eta bajo itzen da, tun, eta esan hori da, mailu bat, eta... Sartu nintzen, como ya esan nama, bueno, aprobar, ez genean itxotena, oza, gure lehenengo abesti xai dira, eta ez dakit nola komposatzen da, digo, zerako naiz gauza diferenteak itxen, aber zertetzen dan. Eta nik uste dut, osea, oso, nire ustez, oso abesti gutxienez interesantiak erten diala. Prozesu hortatik. Hombre, hor, mailuan eta serran eta hori, hostia, hori entzuteko gogoakin gau, nauk, en plan... Eta hori da metalero a fuego, osea, hori da zutagar a muerte, a ver, oso joa galdutu pixkat gutxienez el riff principal. Ados, esateik hemen txilore bik, dekela imaginatzea bi txilore baina pixkat alderantziz, kontzeptu bati jarraitziak zentzua ematen dio kantuari, bai, hori da. Bai, hori gisa, osea, guztiz gainera, osea... Ez da derrigorra, baino ematen baldin badiozu kontzeptu hori ematen dio plus hori bezala, ez? Eta gainera asko erresten dau. Osea, asko erresten dau, ze dakazu bide garbi bat gauzak itxeko. Eta dakazu, como, azkenean da, como, ez dakit nola esan, ideia kreatibo mordua, baina badazkizu zeintzuk funtzionatzen da zure ideia hortarako. Osea, gauzia da, nik esan aban hau da, gitarri izango metaforikoa, gitarria da ez dakize, eta hor aldozu nahi, izan like baterixe, izan like beste, erramintxa bat, eta, haber itxoin. Momentu bat, mila esker ibila raidagatik eta gabon, ibilakin etorri zaten da noi. Zakit, Twitchek nola funtzionatzen imaginatzea jakingo kela, igaztia iz. Erraidan kontua ulertzea, egaz? Bai. No, Twitchen asko ditzen nahi. Vale. Hemen di pasatu jende pixkat edaetuagoa, eta igual etzian oso ondo ulertzen kontzeptu batzuta. Dakat de fondo de pantalla link. Vale. El tío más friki, vamos. Vale, hori, sinaz, eskerrik asko ibila. Baina hori, honekin adibidez, rifa, ez da rifa, baina da como entzuten dana estribilloan da. A tope, eta gero, ahora no me sé los acordes, no me acuerdo, baina holako da. Eta itxen da, adiz nik serra itxeko itxotena da, hau. Eta bajoak itxen dau. Buah, ze guapo, tu. Eta hortan ja, sartzen geha, y más.
disko ateratzen danean, Hori. Por cierto, mejor. kuriosidade dutxez, piribi hori nola indek? Es que, claro, ez dago ikusten. Hori. Más importante mi guitarra que mi cara. Momentu hontan bai. Itxotena dau. Queda movida bat, se dixe a tresillos. Bueno, ez dakit oso txarran ez kon teoria musical. Momentuan ikasi naban, ja iztu dut dana. Justu Baina, claro, gero urrengo galdera pixkat hortik zijoan, baina bueno, bota. hori, baina, claro, dijoa hola. Ui. Bat biru. Gero abestixa da 4x4. Orduan, nik abesteko hau eta jotzeko, oindikan da esnatu zaite ikusteko salbatzailearen azala beze. Es una movida. Da, Ja, siniste, ja. Gura dakaten multithreading, dakat bat pentsatzen gitarra zegoia da, bestia zabestu bioten. Ostia, guapo. Hori, galdetu bernean, ja pixkat kompozizioan atalau amaitzeko, Bai. komposatzeko orduan jutea izen, inspirazio iturri hautatik aparte, belarriari kasu ginez, ala harmonia funtzionala eta teoria musikalean ikasitako gauzaren bat erabiltzeken. Guztietan izan da belarri zeuzteot. Gustauko jatan, eta benetan gustauko jatala jakitzia teoria. Osea, adibidez hori, Alex junda konservatorio itxera, osea, bueltako da, vamos. Ja. Izan bia da insoportable. Baina, broma da, baina, jode, enbidixia ematen bota, ezkenian ni ez dut hori ikaste, oza, nire bizitza profesional ontxe bertan beste loko batetik dixe, kompletamente, eta ez dakat denbora gezurra da, denbora aldatara, baina azkenian jantzen ezenean musikakin da puro gusto eta hartzia gitarra eta jotzia zehose. Osea, jartzia eskalekin eta ikasten teoria eta hori dana pixkat perezi ematen dozta, baina gisa da, komposatzerakuan, beste egunean ikusi naban gitarrizketa uste zala Brigadeloko gitarristakin. Alexekin. Bai, berak uste dut esaten zabala horik, edo esaten zenuten bisok, askotan igual teoria jakitziak igual como que limitatzen da bala. Bai. Eta honintzan pentsatzen hortan, esan da, hostia. Karo, ze hori nik askotan pentsatu, baina nik uste dut azkenian gero eta geixo jakinda, gero eta aukera diferentia da, ose, ni, eta ja, eske me adelanto todas las preguntas, macho, baina, bueno, ni oso fan naiz de Radiohead, oso fan, flipanti iruditzen jata talde hori, eta ikusitza eskate analisis, pues hori, musikales de seitzen daben, eta eske beste mundu baten dauz. Eta hori da pura teoria, eta beradiek, bai da, zehose barruan dakatena, porque pasada bada, oza, gainera tipua, beste, Tom Jordan depresibo de la hostia, o sea, daska barruan unas ideas loquísimas, baina gero adibidez Johnny Greenwood dala gitarristak es multiinstrumentalista, jotzea pianoa, bajua, gitarria, bateria, o sea, jotzea dana, daki mordua, eta ikusten da, hori, kapazitate hori, como zure buran imaginatzen esto un zehose itxeko. Zen ikustot askotan gure hainbeste gabiz con todo el día lo mismo, betiko lau akordekin eta hola, gure imaginazioa oso limitauta dagoela hortara. Eta nik uste dut jakinda teoria eta benetan jakinda musika, aldozula aurkitzu unas cosas espectaculares. Bai. Hori nire ustez. A ber, nik nire esperientzi pertsonaletik, nik teoria musikala pixkat kontrolatzeiat, ez da desango menaukenik el mejor teorikoz ez tekegia, baino kontrolatzeiat pixkat, baino bai iruditzen zaidala askotan ideia honenak edo kantu honenak ateatzea dira belarriz. Bai. Jotzen nahi haiz eta zerbait egiten dek gustatzen zaik eta hori heltzeiok, ez? Gero, ideia horrek teorikoki sentido bat edo beste bat euki, kodik, bale. Baina nire ustez ez tekain garrantzitsua hori Alexekin aipatze genean berdina. Ez tek beharrezkoa dan gauza bat, baizik eta dek herramienta bat hor daukak lagundukoik. Claro, nik uste diala como bi botere oso potentia da la parte logika eta la parte tal, eta, claro, oso kreatiboa baldin basea edo esatiarren, oso asko erumoten basea del oído, nik uste igual jauzial zehala en simplicidades, en cosas simples. Eta gisa da oso teorikoa baldin basea ere,
igual te vas por las ramas, ez da ulertzen, ez daka zentzurik, ez daka bizirik. Ez dauka, bai. Uste dut, magia, eta nik uste dut hori Radiohead egiten da bena, da una mezcla espectacular, osea, da, un manejo de la música increíble, eta gainera, kriston kreatibidadia aukitzia. Ta hori da como, teoria guzti hori, gauza super kompleju horiek irumotia algo super bonito. Osea, gainera hori, pues, bihotzetik hartetzen dana, eta pixkat ja, kreatibidade hortatik hartetzen dana. Osea, adibidez beste talde bat super teorikoa eta mordoa dakitenak eta da Tool. Bai. Eta, no, me va a odiar la gente hau esatiarren, neri Tool ez jata gustatzen. Ulertzeiat, eta Lo neri siento. estek talde bat espezialki nerekin konektau duna, ez da. Eta askotan entzun zen badakitz hori pasada badala teknikoki, eta badakitz, benetan. Eta ikusi jut bizuak bateriana, Dani, ez dakit nola ditzen da, Dani ez dakize, nola jotzen dan tipo horrek, baina adibidez dauz gauza asko hori, zatotena da, parte logikoa edo parte flipa hori de mordua dakit de tal, enumotia al extremo, neriz jatana gustatzen, porque gero no, ez dot igartzen como sentimendu hori, ez dot igartzen, no me mueve. Bai. Ose, adibidez dago, abesti bat itxen da baina da, uste dela, erritmoa, estribilloan, en plan de 1x4, 2x4, 3x4 itxen dabe la sucesión de Fibonacci. Bai, hori ustea dakela, lateraluz ustea dakela hori. Bai, que dices, hostia, qué guapo. Baina gero entzuten dozu, y te da igual. Osea, ezea konturatzen, Bai. Igual matematikoa baldin basea konturoko, baina pertsona normaltek entzuten datu esaten dau. Po bueno. Ja, Eta me va a odiar, osatiarren se tuldak hau una fanbase de la hostia, baina neri diferentzia hori da, nere ustez Radiohead deselako taldiak dakate como capacidad hori de crear algo espectacular, de bai teoria eta bai kreatibidade puntu horietatik, baina gero dauz beste batzuk neri pertsonalki, subjetiboki ez jatatzen gustatzen dira Tool bezalakoak. Hemen galdetzik txilorebik, teoria jakinarren gauzak desegoki, entre comillas, itxeko erabaki kontziente hartu laik ez. Nere ustez, ez da gauzak desegoki ineo ez. Nik azaldu nahi dedana, zuk hartzen batzuk gitarra, eta egiten maitezu riff bat, edozein akorde sekuentzia, zuk momentu hortan belarri izatera dezuna, sekuentzia horrek, gero, begiratzen baldin badiezu teorikoki, lukiko du zentzu bat. Azkenean, nota guztiek daukate zentzu bat kontekstu batean jarri ezkero. Eta esplikatzen nahi zen. Ordan, Bai. berez, zertarako balio dizu, eske, hartuko ez gitarra ya, Que me enfado ya. Ari, hasi naiz ja perotzen. Baina dago, mugimendu bat berez, a priori, zuk egiten zu gitarran, eta da gauza bat oso simplea, oso normala, dela egin hemen akorde menor 7 bat, edo menor bat, berdin dit. Eta gero, semitono bat berago 7 bat, eta resolbitu en el 1. Básicamente, hau junaiz akorde osoetara, ez? Baina kintakin egingo banu. Vale, horrek teorikoki hau da bigarren gradu bat, hemen ari gara egiten un sustituto tritonal del quinto grado, eta hemen resolvemos al 1. Eta egin duguna una puta bajada cromática de 3 quintas, ulertzen? Eta jazta. Eta hori da esan nahi nuna, azkenean zuk atera dezakezu bajada hau, eta jazta. Gero horren atzean egongo da azalpen teoriko bat, baina berez ez dauka garrantzirik nire ustez. A ber, zuk egin konstienteki esan dezakezu, hemen egingo dut sustituto tritonal hau, nahi dudalako, kolore hori, okei. Baina, sin más. Neri hori, itxen daben Radiohead ikusina analizi zoin dala gitxi de abesti bat deitzen da Nude. Gero bai, Nude uste dut esan zabela 7 urte iraun zutela abestixa solo puliendola. Osea, erten bia zan, computerren, uste dut, eta erten zan 3 disko berandu in Rainbows. Pasaba da, baina gero ikusina bai esaten zaben. Osea, teoria horrekin lortzen zabena zan, como beste alde batetik erumotia bestixa. Osea, akordia como que... Eta hori, analiziz eitzen zabena, beti esaten zaben berdina. Osea, ikusina, 2 edo 3 analiziz, eta guztik esaten zaben berdina. Ez naban espero hortikan jutia. Osea, melodia, akordiak, da como, hostia,
qué raro, osea, hemen egonda, akorde hontan egonda, en vez de volver al uno edo, en vez de tirar la quinta, dala buruan lehengo gauza etortze jatzuna, eta igualmente, pues, normal batekin ingo zabana, beraiek de repente beste leku batera juten zian. Eta hori, unas florituras técnicas, azkenean teknikoa dia, baina que, osea, entzute zunean da como, hostia, de, buah! Eta hori oso originala, que azkenean lortze zuna bai, nik uste dut da, ze oso originala. Baina tampoco te pasas de original, ze batzutan igual terminas en hau ez dut ulertzen. Claro. Hori hor dau ekilibrio Bai, bai. sail hori. Ulertzen. Hemen, por cierto, hemen igartza, kaixo, Gabon, esateik, haupa egoitz, klasiko zalea dirudi, eta esateik, berrien artean ze influentzi, haken antzekoak astunegiak, eta esateik, komplikatu egiak, teoriko egiak. Takitx. Ez que takitx esaten. Osa, esaten dau, como berrien artean? Nik usteat esan nahi dula, dirudizula klasikoak, talde klasikoa gustatzen zaizkio norbait, baina ea talde berrien artean edo gaur egungo musikan edo ze influentzia jaso dezun, olako zerbait ulertzet. Bai. Otan, ez da erratxa tutxeko txatean ondo enteditzea. Ez que ni oindikan esa bizitza osoa geditze jata oindikan talde berrixak deskubritzeko, ze... Claro, erretzena da nik uste dut aurkitzeko eta por influencias edo bideoak ikusten, azkenean jendiak gehiago itzen dago referentzia talde sarrei. Eta azkenean ni hortikan juten naiz, porque... Sin más, es que ondikan nere buruan estaka zentzurik talde berrixak bilatzia esto tenían entzun, yo que sé, tío, Alice in Chains, osea, beste gunean hasi nintzen entzun, esto nire bizitzan entzun, eta dia talde klasikoak, eta ondikan, oie dana, fatatze jata entzutia, eta adibidez, hasi nintzen al revés, ni hasi nintzen nian musika eta metal entzuten, hasi nintzen talde berrixekin, karo, yo que sé, nien lagunak, bera, son superfan de metal, eta erakutsi izostan talde bat, Stratovarius, que tampoco son viejos, baina dia talde bat, que espadak baldin badakizu del tema, ni les conoces. Eta ni hoiekin hasi nintzen, baina hasi nintzen antzeru juten. Eta azkenean nik uste dut hori, simplemente erretzena dala... por influencias o entzuten dozunan gatxik, talde sarrak entzutia. Eta horri, gainera, eske idatzi daba nadan ere, tio. Oso musiko sale dana. Osea, da pasada bat, mordua daki, baina pasada bat. Eta bidaltzen doz askotan bidixo, osea, abestixak, de talde berrixenak, talde txikixenak eta holan. Eta hori, osea da, nik entzute ditut, baina da, como... Ez dakit nola esan, tio, dau, oindala, 20 urte zauan talde bat superfamatua, ez azkenean, superfamatua normalian dianian zehose daki. Eta... Dirua askotan, Bai, baina, bueno... Bai, non baitetik ateatu. Bai, eta gauzia da, que han triunfau, batzuk izaten dira, batzuk entzun ditut, azkenean digo, ez da tenido un pelotazo de suerte, eta gero han hecho así, eta ya está. Baina beste batzuk dira de hori, de que son famosos pues porque inventaron algo. Eta entzuten ditut, eta o sea, dakat saletasun hori, talde sarrak entzutia, no porque sean viejos, sino simplemente porque, o sea, nik gauza sarrak entzuten gauza berrixak, o sea, ezagutze ditut. Pasaba da. Baina hori, o sea, ni Radiohead lehen, eta gaina, Radiohead, nik hasi nintzen, eta askotan gertatzen jaten, ez naiz talde bat entzuten, digo, o sea, ni me va, ni me viene. De repente, bigarren alez entzuten dut, eta digo, wow. Baina hori, da, ez da porque prefiera plan talde sarrak talde berrien kontran, baina simplemente da famatu hauak dialako eta nio indikan hor dakatelago mundu bat ezagutzeko. Hori, yo que sé, nio entzuten donde los Beatles, eta gauza berrixak egiten ditu, eta gainera ni ez naiz de entzun bi abesti eta san llames el grupo, que va, oza, ni gustatzen gata talde bat, me escucho todos los discos 6 aldiz bakoitza. Osea, orduan, es que me queda mucho, ordikan talde berrixen interesa hori eukitzeko. Esateik jaken ikustera konbideuta hola Sevilla. Bai, jungo naiz, seguro. Venga, guazen urrengo atalea, Bai. ja atal hontan, ja hemen hasi beharko gitarra pixkat egur gehiago maten.
Lehenengo galdetuko jatenadak ea baukeken praktika rutinaik. En plan, baukek gitarra hartu eta beti egiteken ritualen bat, edo beti egiteken ariketa saioren bat, edo gehiagoek hartu jo momentuan ateratzekena, eta... Bai, da puro momentuan, osea, nik dakat kriston sortia, osea, nik auki ditu hobi asko. Baina nire hobi instintiboena da gitarra jotzia. Pero sobrao, gainera. Osea, gainera nizin kriston frikita jolasten ditut joku mordua. Ez bakarrik, jo que se, LOL talakoa multiplayer jolasten dituzunak ez, joku da historia eta hori, baina hoiek jolasteko adibidez ni jarri dia naiz eta aktiboki pentsau biot, bale, venga, jolastukot, foina adibidez nago jolasten The Witcher 3. Eta zen zaman, jaitxikot eta jolastukot. Baina gitarriak inda itxotola, atzera behitzen dut, ikustu gitarra eskina eta eskinstintioki. Pun, hartu eta azten nahi. Igual, izan lehike 5 minutu, edo izan lehike, azten ez jotzen, digo, da besti hau, interneten, no sé qué canción tal, tab. Eta pum, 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 pum. Baina ez dakat, ez dakat biharrik, como rutina bat ukitzeko, da simplemente bakarrik normal joten, mordua jotzen dut. Orduan, egisa da, ez dutela jotzen, jo que se, bueno, gezurra, esan biena ez dutela jotzen eskala, baina beste gunean ikusi naban, jo que se, Twitterren, uste dut, neska bat eta beraita, ez dakiz esan, neska autuzu pianoakin eta gitarrakin eskala bat ditzen, denik esan naban. Tartu una gitarria da, eta digo, sin más, o sea, da como momentuan ze gure daket, juten ez, eta hartzo gitarra eta jotzot. Hori ze ikusi gara, Euskal Twitterren? Bai. Ados. Usteat nik ikusina bideoa. Bai, es que igual zu retuiteo zen un edo. Bai, izalege. Venga, gustoko ditukoen teknikak. A ver. Ze zentutan teknikak? En plan, adibidez, nei pertsonalki asko gustatzen zaidak, tapina eta sweep pickina. Vale. Eta zondo jo baino. Hostia, rapetzen aso, horrekin igual pixkat, Nahi? Badakitx dakatela, en plan, daskat gauzak que me flipa jotzia, baina nik uste dut geixo igual akordiak eta lako mierdak teknikak baino. Ez naiz oso teknikoan temas de sweep picking eta ez dakitx. Osea, teknikoki oso ona ez naiz, bez. Naiz ona jotzen, pues, como, no sé, akordiak eta egisa, dakat mucho bagaje de jona bana a tope metal gaztian intzanean. Osea, jotzeko gauzak super ritmikoak eta gaina gustatzen jata hori, pues, yo que sé, nire abestia bat asko gustatzen jatana, oso saia dana, ez saia esatiarren, baina por lo que duele la muñeca, da, ziren jodotena de Metallicako Blackened, porque me encanta el jarrikot bat zose más distorsionados. Ja, ez, down picking hori, ez, denbora guztian. Down picking a muerte eta adibidez hori, el down picking baina jotzia soka bat eta bestia. O sea, quiero decir, soka bat eta goikua, en plan. Olako mierdak. O sea, dikitzea como un root de tun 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 tun, eta gero beste soka jotzea tutit. A ver, hori. Jo, jarrikote gitarria, bez dela ez da jata ikusten. Baina hori, en plan. Eta niz naiz oso fan de Megadeth, baina me flipa Holy Wars. Osea, Eonai momentu bat, bota ditek beste frame bat, eta gitarra eskutantza batela aprobetxatuz saiatuko nahi soloa jotzen, gaizki atako, baina bueno. Titanual. Eskerrik asko, mazidu, egurra. Justo solo rekin, tengo una práctica. Bai, Erran berixan,
Jotak jote genuen. Todos los días. Astero, venga, eso... Joder, gainera, así nada más que jotzen la lengua partida. La parte de... Hori ez naman jotzen. Jarriko tau, porque bezala ez jode ikusten. Eta mikroak endukot. Chapo, Es que lo tengo, vamos, amén. chapo, egurra, De hecho, bueno, ba, ja horren aurreko zatia joizak eta tapinaren testa cubierto. Bai, no, desde luego. Itxoin, es que... Jarriko guitarra, es que ando bajando y subiendo por... Ja. Brutal. A Ja, muerte. uakin jotzek, Depende. Vale. Hau bai, porque hau koñazo bada, hori biltzia me duele el dedo. Gero beste batzuk dauz, jo que se, oin... Togoratu beste abesti bat. Hori, atzamarrak nintzen. Mm. Joder, Hori, uanekoa egaz. Bai. Pantararara. Eta, ja, ez que ez dugu bat. Ez dugu goratzen gehiago. Egurra, Izan da dana puro, vamos. Sacado del cajón de los recuerdos. Egurra, tu. Es que claro, es que ni hasi nintzen, o sea, gitarra jakin barik nola jotzen dan. Hasi nintzen olako soloa jotzen, o sea, es que estaba loco. Bueno, nik esango jat ez daizela bakarra, ni hasi ninduan gitarra jotzen espainola batekin, eta nire lehenengo ikasinean eitzan noan, hau, Vale, ez? Eta hori zenan maiatzean, eta bueltatu ninduan irailean, espainola baten, tapinau ikasita. Es que hola da, digo, ez dakit zerekin ezin. Ni hasi nintzen gitarra elektrikoekin, baina hori, o sea, loko goza jotzen, que Bueno. es como el nivel 7 ya, o sea. Bai. Hemen, a ber, hau iretzako txateko zea batzuk. Caramel PC, esateik oso ona. Matthew Saseta, eskerrik asko, hori geurra, zera, listaraua, gitarra baten zozketa etxek gendo izango jaten, baina dirua Twitchek, dirua ja, bialtzeunean Paypaleko kuenta itzengo jau. Eta ez datik ekain larrak, y la de currar sabes tocarla. Ya te digo. Es que gaina erdilla nire laguna, dia. Van a Ya, estar ya. diciendo su normalidad, tocarme los huevos, Bueno, baina bueno, hobeto. Hori ondo zioki. Hori nire saltzan, o sea, hori da nire gonerokua, así que... Bueno, tapinaren testa aprobadísimo, sin más. Venga, hoen galdetuko jat, bazio teknikan bat, edo gauzan bat saiatu ezen ateratzen, eta ez tekena lortu, eta utzi dekela edo ateraek, baina asko kostatu zaik. Sweep picking. O sea, rollo eskala guztia itxia de... Eskala arpegioa. Es que es arpegioa da, baina... Hau da sweep picking, ez? Bai. Joder, es que gaina esto tiene más distorsión que... O sea, abesti bat zagoan, ez la ola. Eta, que va, o sea... Bueno. Ez asko gustatzen, tampoco le veo mucha... O sea, metalian, zentzu asko daka... Ja. Jendia bada, oitxa... Me parece flipante, baina... Hasi nintzen abesti batekin, esan laban, pixkat erte jatan, eta digo, tampoco me... Ja, es que... Esto bier. Ez que, sweeparen mobidaek ni bere garrean jotzen nian nahiko azkar.
Oin gaur egun ja igual azken aldean ez diat praktikatu, etxekea da, ja. Hori, que ba, osea, ni ezin beste Hori. Baino, Momenturen baten zehose banak izan, baina, ja, Poco cabía. dek teknika bat, tio, de puta madre, ondo jotzekenean, buah, guapo. hola, ez? Baino, hori ondo jotzeko sartu behar dizkion orduak, igual ez dik merezipena askotan, Ez que gainera hori, a ver, nik metal jotzet da, baina soy más de hori, de riffs guarros, ni, es que no soy muy fan de soluak eta lead movida, hortan, ni gainerek nire taldian, itxonten geixena da riffs, oza, dakat solo bat abesti baten, super simplia, super melodikoa de hori, de notas sueltas, eta, karo, nik, es que esto, como, ez duten dituan abestixak bakarrik baten zauan Sweet Pickin' hori, eta gainera esan abesti bat Dark Souls irun boss baten abestixan solo bat bertsionao. Aha. Osea, eta abesti hortan bakarrik izango dituzan eta esan nama, saiatuko naiz dago nintzen, bra, eta esan, tio. Bat, geizki hartetze jata, bi, jode, zenbat ordu bota dituan hontan, eta zetako, pa un trozo de una canción. Eta hor la ganaban. Bueno, nik gomendatzeiat inoiz ez entzutea Jason Beckerren Altitudes, vale? Ez entzun hori. Vale. Ez entzun, eta entzute baek igualdik. Hori bai dekela, Sweet Pickinaren infernua, du. Infernua. No bai, naiz se me hago tortura, gustatze jata igual Twitterren ikusi oso bidizuren baten igotoilako, talde bat deitzen Polizia. Polifia, bai, ikusi nian. Polifiako goat, tortura. bai, ez? Goat, neiko ondo batea guan, Eta zenbat ordu bota dituan, abestixan lehengo 20 segundua joteko. Ja, ze puta se me dituken, tío. Osea, tronco, el chino de mi... Está chino, ni siquiera da estadounidense el tío, baina me cago en su... Da como pinta así de anime, super, con el pelo holan, super maquillado, todo super cara fina, eta tipo horrek ez dakiz, es que kuitxu nere adina, hogeta lau, yo que sé, holako... Bai, gaztea, increíble. Joder, da rabia, osea, da, tío, en plan... Da hori, eta hori adibidez, beste adibide bat da, de zehose super teknikoa da, hori ez da inbeste... Bai, da kasu movidas tonales eta hola, baina da una teknika espectacular. Bai, da teknika. Eta egisa, adibidez, beste analisis baten esten zabala, da super teknikoa, baina tipoa listoa dia, eta en la base, akordia dia, oza, adibidez, abesti baten, akordiak inen zabana, abesti osuan, sean como 6 minutu, todo el rato lo mismo, baina aldatzen zaban dinamika, jotzen zabana, soinua, esten zan como muy robotiko, gero zan super organiko, ez dakize, baina abesti osua da, eta gainera da abesti bat con Steve Vai. Vale. Tomaina. Abesti hortan ditzen da Ego Death, uste dala? Bai, horiek mitiko ikusinean bideo bat enean klikatu zenean, gero ikusiko, eta hondik ez diat ikusi, tio. Buah. Me flipa abesti hori. Baina hori da, eta flipantia da, abesti osua dia, 6 minutu tipo jotzen hori, el lau acorde. Osa dia, una bajada hola berutz, todo rato. Baina abesti osua. Baina, claro, aldaketa hori dinamikuak, de sonido, de acordes... Eta Steve Vai fitxatu, claro. Claro, gainera, pasaba da, porque esaten zu Steve Vai, bueno, jarriko dabe abesti oso jotzen, que ba, agertzen da, amaieran minutu bat, jotzen, que flipas. Bere mailan. Bere mailan hori da, eta jazta. Anekdota betxela, egon induan behin Steve Vai kontzertu baten Bilbon Santanan, eta tipoak egitei kontzerturo Make Me a Song. Orduan, igotzeik publikoko jendea, eta esatezio, a ver, hijo, esan bateria ritmo bat. Tutupa. Iaztek tutupa jotzen. Beste bat, esan bajua. Gure kasuan, esan zian, pam, param, pam, ¿vale? Eta tipoan plan gestoak egiten da hori. Baina, eske, nek benetan, eske, ikusteko ze ona eken tipo hori, igoan gitarra melodia kantatu bertzen tipoa, ¿vale? Hasi goan kantatzen, eta desafinatzen que flipas. Bai. Puto Steve Vai, palankakin desafineak labatzen. Rollo, tono laurdenak, eta guan en plan.
Es que da osea, tipuak erabiltzen du gitarra, nik abota erabiltzen duten bezala hitz egiteko. Bai, Osa da, bai. eske, gure, osa, jotze dugunean gitarra azkenean, inbiozu esfortzu aktibo bat, como, ondo jotzeko eta ritmo arumoteko tipua nik uste dut, ja, inbeste joda udala. Ja. Osea, da, ¿qué quieres que haga? Ba, ba, ingot, ba, venga, bum, eta ya está, osea. Si, oindala urte bete pare bat teknika berri bat asmatu zian. Joint shifting izenekoa, en plan, bendinak alkarren gainean, txatek. Bai, honik itxe, abesti honetan, gode zortan, izazten da, tipo, gitarriakin ezten da, tipo, como, soka desberdina jotzen, ui, pixa bero, soka desberdina jotzen, baina, como, bending diferentiak itxen atzamar bakoitzakin, tipo, Hori. flipas, entzuten da, como, osea, eta gainera baten, tonu erdigotzen da, bestian laurdena, bestian osua, baina hori, bakoitzamar batekin leku superortopediko bakoitzean gidestu. Nola, tío, eta klabatzen da, osea, al puñetero, exacto, los Bárbaro. hercios, vamos, kalkulatzekoak, dia. Bárbaro, tío. Uf, Pasada bat. increíble, ba. Bueno, utziko jau igual momentuz Steve ipurdia miazkatzeari, merezidik, Bai. baina, bueno, jarraitu goiat ebizkate atal ontako azken zeakin. Vale, galdetuko izkiatuen bi galdera pixkat erdi grazioso. Bat dek, Bai. behatz extra bat euki ahalko bauan nun eta zergaitik. A ver. Bai, ya sé. Eukiko nahan bat, amen. Ze, teknika bat dau, beste behetxo, gora dut, beste teknika, dala, como, basikísima, eta ez dakiana itxen da. Nik itxota akordia gola. Osa, nik jotzotola. Eta badak itxen dala, holan, eta atzamar potulua jarri amen itxeko el root, ez naiz kapasa. Jarriko nahan beste atzamar bat, Lucia, pum, hor jartzeko. Eta iteko, hemen digola zuzenean, ez? Bai, del palo txiki bat amen jartzeko la, pum. Ez naiz, osea, kapasa izango nintzen, praktikatzen bado, betikoa. Dana Baina bezala. esto praktikatzen eta askotan ikusten digo, jo, tio, hau jakingo manu, mierda, hau bitxen, que es una chorrada gainera. Baina, ke ba, ez naiz inoiz hasi hori itxen, eta, ba, hori, ojalá un sexto dedo. Vale. Da, venga, atalau amaitzeko azken galdera. Ire ustez zer dego be? Gitarra hon bat, ampli txar batekin, ala gitarra txar bat, ampli hon batekin. Gitarra txar bat amplion batekin. Pero, vamos, o sea, es que de lejos. Eta betxu que la gente es muy fan de gitarra onak gitzia eta hola, baina nik etun dut diferentzia entre ampli. Eta dia bi mundo. Osa, izan leike gauzarik politxena eta gauzarik satarrena. Eta gitarrak, a ver, gero be bai, izan, jo nire kasuan nik ez da gure askorik. Eta, euki dut, ampli bezala eukinaban, joio txikitxo bat dala olakua da, tipo mete ordeitzen da, ze da orantxeko como Vale. bezinu bat, baina ez jatan balixo, ze oso txikixa eta ez da amagos batio sakala, eta jotzeko direktuan mierda basan. Gero erosinan Black Star bat, Vale. txirulakoak esan sostan, oie, hartu hau, suena kanal mordoa aska, ez dakize. Baina ni naiz txiko de pedales. Neri kanalak eta kanaldi clean, británico, clean, americano, lead, rhythm, me da pereza. Eta erosinaban, Electroharmonicseko MiG-50. Bakizu zindan? Electroharmonics ezautzeiat, Bai. harmonizeko pedal batzuk ebe, baina justu hori, mid, no? MiG-50. Usto daken ampli bakarra da. Bueno, es un ampli que es daska berrogetan marbatio que está inbeste, baina suena de dejarte sordo, o sea, da barbaridad de bat. Eta da ampli bataka. Esto ez dakala presentzia, ez, igual bai, ez dakit, baina esto dala. Bi sarrera, bat eta bi, que está, bat usto dakala da más limpio da bestia da más oscuro. Volumen bat, volumen bi. Bai, usto dakala, volumen bat, volumen bi. Treble, mid, bass, presencia. No tiene master. Ez daka master. Daka volumen. O sea, Takillo. igotzen badozu, distorsiona. Ez pozu igotzen, ez tozu distorsionatzen. Gero nik dakat bebai, aparte... Pedala, ez? nola da...
Jaisteko volumena, jode. No? Jeisteko volumena, puerta de ruido, Da, esta puerta de ruido da... pedal de expresión. Da cacharro bat olako... Es que no me acuerdo el nombre, es el chorrada bada. Da cacharro bat, que para bajar... O sea, itxen da bana da... Atenuador. Atenuador. Joder, macho, soy retrasado. Nik erosi txakoa da, eta Josu badaketa ni ez. Baina, atenuadore bat badakat, porque bestela, es que igual puedo matar a alguien. Eta hori, nik oiek eukigitxut. Eta hori, erosi naban, ze hori, nik 50 hori da, Softek te suena? Bai. Ba, Softek oiek, de la Unión Soviética, sabena, Unión Soviétican, malísimos gainera, o sea, malísimos en cuanto a hardware, baina soinua flipantia da. Hori da. Oso txarrak dira de que se rompen los esto, porque piezak dira oso txarrak, baina zian leyendas. O sea, ez dakizema balixo da, mendia super garestixak. Bai. Ba, tipo hauek, eske berez, Softeksan, Electroharmonicsen lan itxen daban, o sea, jefia ustot lehen zakala, ez zakalako dirurik, quebró, ireki zaban en la Unión Soviética porque era más barato, una movida de la hostia. Ba, eta ha pasado súper desapercibido, nik usteot. Ireki zaban, eta zaban, voy a hacer el ampli otra vez. Baina ondo inda. Eta hori da? Dago pedal bat, Electroharmonicsen pedal mitikoenetakoa dela Big Muff. Bai, O hori Fuzz. ni badakat. Vale, omen dago bertsio sovietikoa pedal horrena, Bai, berdia da, en plan berde militar. eta dela toxiko, en plan, daukala barruan zerbait, en plan, que no, en plan, ezin dela ireki, ze barruan daukela alguna mierda que no... Bai, cianuro. Te la cara. Tengo una trampilla con cianuro. Irekitzen bauzu, Ez, baina, ala esatezian nire batek, en plan, beha Big Muff asko gustatzen zitzaion, da, Bai. nahi zian sovietiko hori, baina esatezian hori, garestia izatea esa parte, esatezutela, hostia, que hay que tener mucho cuidado. Bueno, Ba, ni jarraitzen aban kanal bat dela JHS, onja ez dut ikusten, baina nik ikusten mordua, eta, oza, tipo bat egiten da bala bere bersiñoak, eta taka, enpresa bat de pedales, baina berak asaltzen da la historia de los pedales, eta estaba muy enterado. Baina hori, que nik dakat, ampli hori dala super simplia, eta balixo ditu, 6 euros, es que está, bueno, a ver, ez dakixana de musika, igual 6 euros itxen da bola, baina, Ja, baina, ez 6 euro da ez- mergia. bai, ez asko. Eta nire gitarra dia, osea, Epiphone bada. Justo ma de galare, ez? Nere main da Epiphone be bai. Etxian, osea, Madrien dakatena dala Squire bat, eta Yamaha bat zan lehen erabiltzen da bana. Mhm. Baina hori, osea, niri gitarrak eske probau ditut, eta june txirola, eta hartute Fender de 1000 y pico pavos, eta digo, ondo entzuten da, baina Ja, baina, ja, sin más, ez? bakar bikoitza ontarako, beste Squire hori geixo gustatzen jaten, plan, hori da importantian ere ustez, da, eskuetan nola sentitzen dozun, eta gogoa ematia jotzeko. Eta, naixo naban, eta balixo zitxun 300 euro. Digo, mutil, pues, que sé. Ja. Bueno, aprobetxatuko ja, aipatu ditukela ire gitarrak, aprobetxatuko jatitiko galdera bat, dekela la resistenciako galdera, baino, Bai. hemen beti galdetzeiat, zenbat gitarra dauzkak, eta zenbat ordaindu dituk. Vale. A ver, lehenengo da... Gustetan igual, hobeto jakiten banaiz. Les Paul Black Beauty. Haidek sartzen soinu bat, usteat ire zeatik. Ah. Listo. Honena, vale. Bai. Hau da, hori, Les Paul Black Beauty Epiphonekoa, uste dut ondala, ez dakit amendikan jarriko daban. Ez dakit nahikoa. Erosin aban, osea, ni kontientekitan nahitxa, erosin aban lehenengo gitarra izan zan. Ba, uste dut 500 euro balixo zitxula. Da Epiphoneko, ez dakit garestixena edo garestixenetarikuena. Baina olako zoz, osea, nik dazkat marka mala, baina dentro la marka mala, onera. Ona, ez? Que gisa da, que hay cada Epiphone que cuesta. Ja, bai. Ba, momentu bat, pasilloan dazkator, tengo una colgado, si ez dakit ikusten den. Ostia, egia da, Daniel, egia da. Esan du, entzuten zen soinua zela a lo Darude Sandstorm. Piribiribin, Hostia, que piribiribin. Eta, guapo. baina nirea zan, bai, konturatu naiz zela nire Reaperreko kanala, ez dakit zer gaiti, ze daukat hau volumenak enduta, baina, bueno, sin az, cosas. Chapman, bat, ez? Bai, da Chapman Gosfred, bai. Hori pentsatu naban erostia. Eta do beste bat, tipo rabea ditzen dana. Bai,
horrena dakala una pastilla guarra gainera, osea, da pasada bat. Pentsatu naban erostia, baina pentsatu ditut, diko gitarra guztiak erostia. Azkenean, hau da bat, jungo naiz bestien bila, ze bat dakat maleta sartuta, bueno, kanpoan dauzenak erakutsiko dut lehengo, porque... Ja, dos lasai. Listo. La koitxutan mendikan. Eta gero dakate Madrien bajo bat eta hori Squire hori 300 euroko zitxuna. Da Squire bintera uste dutolako zehose. Bueno, hau da Les Paul, lehen esan dutena, gero dakat. Ez zan izan lehengo gitarra, zen lehengo gitarra lagatakoa izan zen. Kara, zen azteko probatzeko, uste dut lagun batek laga sostala. Nik erosi naban, berez nik ez naban erosi voluntarioki. Nere lagun baten aitan lagun bat gitarrista zana juntzan nerekin, txirulara eta hau hartu zan, ditxo zan sostan. Si no la coges tú la cojo yo. Da, hau. Esamaten dau estrato daka, forma estrato. Bai. Da Yamaha. Yamaha Pacifica. Bai. Baina, hau ja dauala deskatalogau. Daka pastilla bakarra. Bai, ikusi diat, horrekin flipatzen egin. Eta daka hiru posizinu. Daka un rail tipo lako como banda jarraia eta gero daka míticos tornillos, vamos. Posizinu hontan da single coil bat bezala. Dale. Hemen P90 bat eta hemen humbucker bat. Muy guapo, en verdad. O sea, erosina banean, ez nakixan zeitzen, saben, gero, investigau naban, digo, Ja. está guapísima la guitarra. Ez dut askera biltzen, gixo esan da, baina bueno. Bai, oso guapo. Akustikoa, oindala... Ai, amaz, que gelditu hori. Oindala gitxien erosina bana. Tanglewood, o sea, está oso ona, da, Ona. bai, 300 euro, bale, Isabela, beste bat zauan, pixka garezti xaua, Epifonekua, loko zeu, Defenderrekua, baina oso handitxe esan esatu gustatzen hau, nahiko txikixa da. Eta nire gustatzen jata, que no molesta. Bai. Eta... Nire asko gustatzen jata, oza, superkomodo nago gitarra honekin. Eta ja, azkena, eta hoia da nire favoritua, que tengo un maletón debajo. Egon nintzen txirulara eta esan notzan, oye, pa explorer una esto, y dice, dakagu baina de explorer debajo. Eta erakutsi zoztan, karo, bajo entzako diferentzia bakarra da, hau luziago esatia. Bai. Mastila sartzeko, baina eske gorpuntza forma berdina da. Eta erosi naban, porque pa tenerlo cuidadita. Eta hau da nire favoritua. La politxena, ondo... O sea, quiero decir... Guapísimo. Osea, da Epiphone bat. Bicho, o sea, es que es una locura. Mira, coloria, Bai. tipo dorado con madera. Es la cosa más bonita que he visto en mi vida. Da nire gitarra favoritoa indikan, o sea, Oso guapo. favoritoa. Oso guapo. Da, Bring Me The Horizon ezagutzen duzu, gainera zapatu hontan Madrilen entzuko dituelak. Bai. Bada, Bring Me The Horizonen gitarristan berakin zaban Modelua. eta eskerrik asko berari, porque askotan pentsau nahan, tío, yo imaginau en mi mundo yupi, famatu itxen naizela, tío, eta nire gitarra main dala beste tipo baten gitarra, yo imaginau lako zeze. Baina tipo amajo izan zen, eta hemen, normalian hemen jartzen dau sinadura, loko zeze. Ez da USB-ez, jartzen dau artisan, ze hau da basado en una Explorer que existitzen sana, dala, que Gibson bat artisan ditzen sana, olako forma sakan, hau berdina da, osea da como la misma guitarra, baina Epifonekua. Eta tipoa jarri zaban firma, hemen atian. Eta que gusta da? Bai. Sin más. Como, esan, como, osea, da nere gitarria, baina ez dut nahi, esatia, mi gitarra, nahi dut modeloa existitzia, eta, bueno, jarri atzian nere izena, baina, que nire gustatzen jata gitarra hau que ja existia, Gibsonekua izatea, eta... Ja. Apurtu jatan klavijeruak, berrixa jarri notzan, con, ¿cómo se llama esto? Bai, bloqueador. De hecho, Hori.
Ojo, Bai, berdina, Berdina ditukela esangorik. Efectivamente. Ba, gainera, supondo gatzen seria Dorauak. eta beltzak, como la guitarra, o sea, gitarra mengo partia hobeto gatzen da bestia baino. Eta hau da nere, vamos. O sea, eske formia gustatzen jata, beste bi forma, daka gitarra berdina forma, o sea, Les Paul formakin, eta beste bat RD, holako zo ditzen da, me parece feísima, baina bueno. Les Paul oso politxa zan, baina ez da deskotaloga da ja. Eta gustot ere. Vale, Horiek dira. ados. Gauza bat ingo jau. Zerbeza baten bilaniak, vale? Perfecto. Así que entreteniu pixkat jendia. Bai. Bai, hombre, gitarreo batzuk. A ver, Jarriko da. Jak, Bencho, un cambio de guitarra. emaio gegurra. Perfecto. Basta que se jugó zuen, la verdad. Joko Alter Bridgeen abesti bat, asko gustatzen jatana. Intento de solo. Bueno, la verdad solo había jodido ala. Nahiko lamentable. Baina bueno. No está ahí ese bicho, joder, la verdad. Peña. Bicho. Vine. Dator a mi rescate. Ben hauge, bane torrek. Jo, ya. Baina ya está. Hasta ahí he llegado. Ya jodot, Ba, bai, hori egin berruana. Bastante lamentable solua. O sea, posiblemente visitan joden solo jarrenetarikoa. Baina, bueno, es lo que hay, eso es la vida. Segurazki hori dek bihar klip bezala jarriko jatena TikToken, Instagramen eta Toma. leku guztin. Jote Alter Bridgeen Addicted to Pain. Ados. Bueno, tipo acortado, baina es que gustatzen jatan asko berriro jokot porque me flipa rifau. Dala holan. Parece Guapísimo. brutalísimo riff hori. Así nahiz eta me he dicho, venga, solua ere, y una chapuza al copón, baina bueno.
Venga, guazen. Bueno, ja 11 hurbiltzen ari zizkiguk, eta berez, Ja, joe, txaskar, madre mia. bai, eta más o menos nire planinaren erdian giaztik. Orduan, igual heiteoaren atal hori pixkat laburra baingo jau. Joe, tío, nire gixe gustatzen jatana, macho. Bueno, inalde honek gusto pertsonaletan pixkat azkarra gojun. Sin más, bai. Jungano galdera botatzen pin pan. Zu bota eta jatzen da, eta ez da jatzen. Ba, lehenengo galdera, talde gogokoena? A ver, historikoki gogokoena Metallica da. Historikoki, quiero decir, da mis inicios. Bai. Bueno, esango nuke, nire talde favorituena que me ha hecho jotzia gitarra jotzoten bezala eta jotzoten einean, da Metallica. Ontxe bertan, talde favorituena, soy un básico de la hostia, baina berri txarrak. Vale. La persona más básica del planeta, baina... eta ez da euskeraz jotzen da bela. Entendible, Osea, nire ustez, berri txarrak ekitzen da bena, da de los pocos grupos evoluzio logikoa dakena. Pues ya, talde asko, yo que sé, Metallica insaben hola, Bai. insaben, buah, la hostia, eta gero, Gero, pum. talde gustatzen jatazen talde askok berdina, Radiohead bai lehen esan dutena mordua gustatzen jata, baina gisa Radiohead bebai ukizaban evoluzio zona, en plan, saben, Pablo Joni dala, sin más, de Benz, da, estilo berdina, baina oso ona, Ogi Computer, considerado de los mejores discos de la historia. Eta Kide eta horiek dia pasada bat, baina gero jaskenengo diskoetan, bien, oso potentia dia, baina hori estuvo el kulben, baina berri txarrakekin disko bakoitza aurrekoa baino bia. Osea, así, nere ustez hola da. Hor ja gustoak gusto. Hombre, justo a dia, baina nere ustez infrasoinak gisa da dala más comercial, más rollo simple eta hola. Nere disko favoritua da denbora da poligrafo bakarra. Eske zema besti dia. Amabost. Aquellago, ez? Emme sortzi edo igual. Buah, loco, eso ez dakit. Iru disko dia, tío. O sea, iru LP. Eta besti bakoitza, me parece flipante gainera jartzen da ben. O sea, gainezke, tío, pena ematen dozta, ze berri txarrak ikusitxa da, como talde oso komertzial euskaldun bat, como muy mainstream, ez dakize, tío. Berri txarrak eta nire bizitzan ikusioten taldia, como pasio eta gogo geixen jarri da bena. Osea, itxia, tío, disko bat, eta pegarse el curro de jutia estatu batuetara. Grabatzeko con Ross Robinson. Bueltatzia eta beste produktore batekin, beste erdixe itxia, eta beste produktore batekin, eta hori disko bakarra ataratzeko. Que no es, hori, en cuanto a marketing, es una cagada. O sea, es una chorrada. Bai. Baina tipuak insaben porque sí, tío. Hogei usteat. Bai, 20 urteko hori, como homenaje, a tomar por culo. Ala. Eta ne pasa duritzen jata. Hasieran da pixkat más cañero, rollo más punky y tal, pero como que juten día más madurando. O sea, ikusten da como hori, como kronologikoki zentzua dakan como karrera bat. Eta nere ustez eta nere gogoentzat, o sea, nere gustuentzat, da pues eso, como la refinación de algo que estaba ya bien hasieran, ba, gero eta komplejoago, gero eta politxagoa, eta azkenengo infrasoinak dutzen jatak una especie de beitxu. Toma, una cosa medio mainstream, muy tal pop, pero que funciona, eta super ondo dagoela, da abesti brutala produkzioa pasada bada, no sé, me flipa berri txarrak. O sea, berri txarrak oso nahi, eta hori ala. Eta suerte ukiot, tío, esa, nia finizioan nintzen dala, pues, lago bosturte, lako eso ese berri txarrak entzutera, eta lo pillé en el último... ja, eta suerte egin nabaz, iru aldiz ikusi ditut. Ikusi naban hemen Eibarren montau zaben S-Dog Festen. Ikusi nitxun Muse, josaben Muse, dame MTV-ko zehoz izan zala, berri txarrak Muse ez dakize beste talde izan zen. Eta ikusi naban Kobetamendin, mundu guztiakin, el konziertazo. Pixka gezki pasau naban, bueno, flipanti izan zen hori, baina, bueno, super gezki pasau naban, ze lurran kendu zaben lurra, oza, kendu zaben lurra artifiziala eta jarri txandana tierra batida. Salto itxen zaban jendia. Hautsa. Osea, baina, kejun nintzen,
kontzertu erixan ura eratera. En plan, me estoy muriendo. O sea, ez dakat oxigeno hori, dakat tierra barruan. Baina, jo, tío, jotzia Gorosabelekin oiu. Gainera ni nahi superfan de Facu Diez eta hola, Paco Díaz puto amo, bai. puto amo. Berakin, justo aurreko gunean, bueltatzen ni Madriletik, berakin kurso nintzen Bilbon. Eta berakin atara naban argazki bat, justo hori, eta esan dut ¿qué? Vas a konzi de berritxarra? Entonces me dice, sí, no sé qué. Eta hori bateria joten di, invitando al drogas, izan zan, tío, un sueño húmedo, qué barbaridad. Venga, Hori. aurre jasiko jau. Diska gogokoena. Es que esango nuke bai denbora da poligrafo bakarra. Esan aldek. Nik uste dut. Bai. Venga. O sea, siendo sinceros, podría ponerme místico rollo, buah, tío, no sé, ok, computer o la cosa, o sea, la pasada bat, baina gixen entzun dutena denbora da poligrafo bakarra da, seguro, fijo. Eta kanta gogokoena? Buah, eso es muy difícil, Hostia, kanta gogokona, tú. Es que beste berritxarraken beste bat esango dut, segurazki. Nik esango nuke sugea. Berritxarraken sugea. Flipante iruditzen jata, por cierto, que berritxarra, es que, claro, jendeak ezagutza infrasoinua, eso da el típico de ese. Alegia, ezagutza oso bestixa? Eso es una barbaridad, es una guarrada. Momentu, irugarren hauan? Bai, holako eso se. Demora poligrafo garran irugarren abesti. Bai, uala tipo riff oso zutagarrero bat. Da... Bai, eta gero da. Pam, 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 pam. Tupa, o sea... Eta Brutal. gertzen danean... Es que me vuelvo loca, bestia. Brutal. Bai, oso nahi hori, oso nahi. Me vuelve loco. Nei hortik asko gustatzean zimbelkorren hasiera. Oala, ena goroitzen nola ba, baina rollo... Teke, ten. Ena goroitzen, atean, agurritz bat, Bai, gainera hori, o bizipintza. sea, da que un rollo muy raro dentro de abesti, pues eso, más o menos mainstream da, que eta, joder, a ver, mundu ez ezagutzen da ikusi arte, baina ikusi arte es una gilipo. O sea, da abesti simple nada egena. Bai. Nire gata bater gustatzen ikusi arte. Neire ez espezialki. Haibese Romerixan jotzen genuen ikusi arte, porque claro, ikusi arte da, baina ikusi arte da... Uy. Ahí está. Mira, que hori, unos polirritmos y unas hostias rarísimas, ¿sabes? Tío, ¿sabes? Demora poligrafo agarrada súper experimental, zentzu baten. Bueno, súper. Nahiko experimental, tampoco es aquí... Baina... Buah. Hemen dago, Belbacal, Carnavales estás, obvio, de Sevillana, ok? Bo, Bueno, no nos leen, bai, a ber, irakurtzen zaituzte gu, baina, bueno, gaude pixkat baita ere geure. hau sartu da, rollo, a ver qué cojones están haciendo aquí. Si got Instagrameado da kuadriako bat. Ni o sea, ni estakin está seitzen egin, el gusto. Sartu da Instagram esan dago, tú, carnavales vienes. Eta toman por culo. Ba, es nator, ba, daka toca Bring Horizon el sábado, así que no hay carnavales este año. Tengo conci. Esan bernean hori, nei adibidez, niretzat, Berritxarraken disko honena de eskuak ukabilak. Es Niretzat. que, claro, bai. Deia pixkat metalcore rollo Claro, es hortatik, que- ez? Nei gehiago gustatze, zi. Adibidez, ikasten diska osoa zekiat jotzen. Plan, hasi hemendik. Pasa, tío, Rifori. Hombre, ni flipante iruditzen jata adibidez, daka besti super potentia da, jaio musikail. Osa, ez dakit, diskoa ditzen jaio musikail? Edo Baita. berritxarrak ditzen. Disko ere jaio musikail, bai. Da como el Black Album de berritxarrak. Ba, disko hori bai dazka besti batzuk, con unos rifazos. Una barbaridad. Baina gisa da hori, a ver, gero, argatxe esaten dut, gero bai oso subjetiboa da.
berri txarrak dakan como evoluzio hori da pixkat nik nere buruan eukioten evoluzio berdina da. Ez naiz metal super guarro, fuerte, eta como, ez dakit, muy juvenil, ez tiarren, como muy... Eta gero juten da pixkanaka, pues eso, Zerbait heltua psychedelic, goraz. está como... A ver, hori da, nik gioten, orduan me siento muy identificado de, hostia, hau da literalmente niri, o sea, como que entzuteo digo, ba, da ni oindala 5 urte txikitan, ¿sabes? Como si tuviese yo 30 años, dazkat getabi. Cuidado, con los de 30 años, kontuz, Nigo Por eso. 31 zauzkateta. Horregatik dino, digo, o sea, aquí, cuando era pequeño, o sea, eta esan bian aban 15 urte nitxuan, o sea, oindala 6 urte izan zala. Entzuten aban, y digo, buah, tío, metal ahí a tope, esta bize, buah, entzuten aban... Eta gero eta, pues, cada vez más light. Eta cada vez más, como que, no sé, melódica, oso melodiko hau gustatzen jataz, eta, no sé. Eta ikusi, berri txarraken kronologian hori ikusten dut. Como Ei. evoluzio berdina. Nei asko markatu nindian, bueno, por cierto, ekain oraindik beste ordu lordentxo bat edo, ja hemen gauden ez pixkat luzatu beharko ja gusto pertsonalen asuntoa, baina, bueno, ordu lordu mateo. Bai. Hori, nei asko markatu zian, nik justu 15 urte neuzkanean, 14-15, ateragoan Jaio Musikail. Eta erosenian diska, eta engantxatu ninduan orokorrean diska osora, baino engantxatu ninduan espezifikoki berri txarraken kanta xelebrenetako batera nire ustez, egela Breitenbach. En plan, Da pasada bat. oso ona, baino Eta letria xelebrea, tio. Bai, oso raro da. Bai. Gainera, flipantio, abesti hortan gustatzen jata itxen dau, esto no lo he medido en tics, baina me lo imagino. Hor dau, hay una bajada hor de beat por segundo, nik usteot. Puta, Eta... Horako zuzitxen dau. Ba, horra juten danian, nik uste dut dagoela tintinka, eta nik uste dut zati horta sartzen danian, uste dut, ez dut neurtu, baina dago azate seguru dagoela una baja de BPMs. De BPMs. Igual bai, emitiko. Para que suene más heavy. El tum tum tum. Hori da. Nik uste hor sartzen danean, estribillotik horra joten danean. Eta gero hemen de repente hau. Ja, bai, segurazki hor bazio zerbait xelebrea, bai. Temazo, uf. A mi me flipa. Hotzeko kiston gogoa, bai. Ez da entzuten gitarra, eske neukan, bueno, a ver, hau zuentzako, vale? Eske nik ez dut entzuten gitarria zumen orduan... Ik ez teken entzuten, baina linear ez teken entzuten, ja. Bueno, da igual, jartzo... Entzut tenían jartzo directo eta ya está. Baja de BPM, eso lo que se para que suene más... Da igual, bai. Buen recurso. Venga, a ver, urrengo aldera. Ze musikorekin egin guke ire ametxetako taldea? Josu eta Alexekin. Eta esta, es que no es ni broma. O sea, es que me da igual. O sea, tío, me caen... Es que digan... Kriston Laguna, tío, me llevo genial con él, superando pasatu beraekin. Kriston musikoa dia, tío, superando jotzen da, o sea, es que no, es que
Vale, orduan, Ha sonado ñoñísimo, eta en parte lo he hecho en plan por la coña, baina gero pentsatu digo, tronco, es que... orduan daukazu aukera, jotzeko talde batean, adibidez, Gorka Urbizurekin, edo Aitor Una canción, algún Gorosabelekin, canción dongo samba, baina como... nahiago dezu zure betiko Bai, taldekideekin. Oz. como proceso general betiko, en plan, karrera bat edukitzeko, beraiekin, tío. Es que tengo muchas... Es que gainera, es que gogo asko dakate hau aurrera juteko eta hastia, ja, diskuakin eta kontzertuekin. Que ez dakit igual, hasieran, karo, ni urren urtean botatzen nahi zona, baina Alex 4 urte dia, kontserbatorioan. Orduan, pentsatzen nahi gea, a ber, igual, egin lehikegun, tipo, ni bajuan eta dakat switch bat, eta bidatzea sinalia baju eta gitarrara, eta etxean ide bajo, ide gitarra bitxartian, bestia, bere ikasketa bukatzen da bitxartian, baina, bueno, baina bai, osea, eske, beraiekin denbora morduan, nua, ja, jotzen eta horan, eta super gustora jotzen. Ez dut uste beste inokin hain gustora joko nukenik, osea, jo que se, bai, Gorka Urbizu, super, ojala, berakin itxea beste talde bat, eta bera esagutzia, baina ez dut esagutzen, ez dakit nolakoa dan. Ja, hori, haudek, Oso gustora nago, tío. haudek gehiago hori, pixkat, Bai. gure idoloan zea bat, ez? Ba, adibidez. Bai, bueno, sartzen hortan, venga, por ídolos eta descartando la posibilidad de hori, ingo nuke batería de Ibrol, guitarrista Gorka Urbizu, porque gainera talde guapo izango zen, tío. No sé, plan, pegan. Era muy cañeros y muy orgánicos eta hola. Eta bajuan... Es que ez naiz oso baju sale orduan, ez dakit baju jole asko, Mitiko. Buah, yo que sé, tío. Zine jotzen da bajua super ondo. Gaina es que nahi dut en plan rollo kueisetia, ez? En plan... Buah, es que ez dakit, tío. Adibidea eta neuri okurritu zaidan amantxe, pixkat rolleko aipatu genean, Mikel Cazalis, Uraiako bajista anestesian usteak gitarra jotzeik ziala, eta Negu Gorriak ego bajista usteak baita, Bai, vale. Nor mitiko... Es que ez dakit como ídolos bajistas principios. O sea, da Normal. jotzen dabanak flipas bajua, en plan, nola ditzen da, tipo beltz bat, muy rollo rigi, potolo bat. Victor Guten. Bai, baina karo, es que pega ahí, ¿sabes? O sea, Ja. badau jendia. Eta gero nik usten ditut, youtuber eta hola asko jotzen dabena bajua, eta Davey 504. jendia flipas da jotzen da. Beste bat, ez dakit nola ditzen da, tiene así como cara bebé con rubito. Charles Pertudo, Bai, baina hola de taldietan... Hori, no sé. Pues mismamente... Yo que sé, tío. Es que está aquí, la verdad. Esto te saco bat porque traba hoy naiz. Lasai. Venga, a ver. Oin galdetuko jat. Eta ja honekin pixat amaitzen jungo gaitu. Bost gitarrista internazionalak gustatzen zaizkikenak, eta beste bost Euskal Herri maila. Zer duzu gitarristak? Bai. Ja, vamos ya gure zonara. Bai, es que naiz muy poco artista fan. O sea, naiz fan de grupos y de tal, de discos, eta bestixak eta hola, baina como de personas individuales, naiz menos, como, idolatro menos jendia. Vale. Baina asko gustatzen jatasenak. O sea, dauz tipikoak esango, o sea, claro, normal esango zetia, Steve Vai, Joe Satriani, talakoak, baina, es que gustatzen flipatia eruditzen jata, baina no les tengo especial apego, ¿sabes? Gitarrista... Izan duzu internazionala eta gero Euskal Herrikoak, ez? Bai, bost internazional eta bost Euskal Herria, baina, bueno, bost asko baldin bada, aipatu batzuk eta jazta. A ver, Poliziako guitarrista. Bueno, guitarrista, Sí, Tim Henson. Anime, tipo anime. Tim Henson. El otro... Tim Henson, este de... O son dos jotetan, Bai, baina... Pobre hombre que le haga sombra, porque flipantia da, bai. Oso nahi, baina ez Tim Henson. Bai. Tío, es que holako galderak itxerakoan se me como que se me nubla el cerebro, baina
Johnny Greenwood, Radioheadeko Vale. gitarrista, ez da bakarrik gitarrista, danatik jotzen dau, baina tipoa tiene una, no sé, da un friki de la hostia, tiene pinta de saber mucho. Guitarrista geixo... James Hetfield bat, bai, ez. Hori izan bian aban, James Hetfield. Kirk Hammett ez. Kirk Hammett, fuck, ez. Malísimo, macho. O sea, a que me gusta Metallica, baina... Había dos buenos, bat hilzan, eta gerau da James Hetfield, dara karrilea, porque Lars bai, bitxen da komposaketa, baina bateria jotzeko momentuan bastante potxo. Eta Kirk Hammett, tío, hori akomoda hoin da tipo hori, es que se la pela. O sea, jotzen dau, diruak obratzen da balako segurona, porque es que ez daka zentzu hori. Ja, O ja. sea, gunatzen dut, jarri zabala askusa bat de Hardwire disko ataratzerakuan, Bai. solos de mierda eta tipoa. Es que nakan ni mobil bat, ez dakizen bat auditxoekin, soluen ideiakin, eta borra oin jataz da, nahi, eta todo por culo, macho. O sea, tronco, tienes un cuento. Eta, bueno, hori, James Hetfield, bueno, esango nuke bai, yo que sé, Steve Vai bai da pasada bat, que es que, yo que sé, pasada simplemente increíble. Eta, dau tipo bat, que no por guitarrista da, bai, o sea, gitarra jotzen dau. ¿Cómo se llama? Ren deitzen da. Da, oin pixka famatu hain da, baina nik denbora luzien ezagutut. Encima es que da muy trágico, porque tipo daka, ustot, la enfermedad de Lyme, bakizu zein da. Da enfermedad, bakizu, igual te suena que se contagia por garrapata. Bueno, da enfermedad de bat durísima, da dolor de huesos, fatal. Ba, tipua, daka hori, eta egon zan, 16 urteraino, txian, encerrauta, pasándolo fatal, gero inzaban trasplante de médula eta ahora, eta tipua, que no tiene que ver, o sea, hau da simplemente contexto. Bai, kontexto. Baina tipua jotzen dago gitarra oso ondo, abesten da oso ondo, eta tio, ez dakit si eso tiene que ver bizi da bana, baina le pone un... Jotzen da banari eta abesten da banari, le pone una pasión eta un... Buah, pasada bada, nik komentatzen dutia, oindaka abesti bat famatua dana dala Jairren, dala tipo rollo, beran buruakin konbertsazio bat, porque daka como hori, como su parte, que dice, eres un mierda, ez dakize, eta bestia saiatzen, eta holan. Baina hori da tipo bat, eitzen da asko rap, oza, bera abesten da banean eitzen, oso ondo abesten da, oza, melodikoki flipantia da, baina le gustan mucho el rap da holan. Eta eitzen da abesti bat, pues yo que gitarra acústico batekin, la historia bat, eta abesten kalian, eta hola, y es una pasada. Ja, dejo enrollarme, baina, ja poste esan ditut, igual nik uste behar. Bai, justo. Eta falta zaizkik post Euskal Herrita. Vale, Euskal Herrixan... Gorka Urbizu, argita garbi. Fijo, porque hori zedakan tipo reburuan gustatzea jakingo jatan. Aitor Gorosabel ere, bai, ez. Aitor Gorosabel. Porque, es que dakan da ingertu, tío, de aibarko izen da, gainera, bastidamen, nire kalian bizida, o sea, es que... En plan, ikusi, ascensora igotzen, ¿sabes? Ego oso gertuak atera, baina... Bastida berere oso onaek, normalean zutagarra epatze honean, eta neu personalki beti Aitor Gorosabel, baina, hostia, ojo, Bastida. Teknika pulidísima. Bai, no, si no son putos máquinas. Gainera, flipantia dute jata, tío, Euskal Herriko musika eta hain, momentu hortan metala zagoala super esto, eta tipo unos máquinas. Bueno, flipas. Esango nuke beste talde batzu eskatenak hor buruan. Es que, claro, bat ezagutzen dut, tío. Entonces, edan, bueno, lagun bat da. Dani baino pizkat esto, baina ezagutuna musika eskola ibarkoa da. Ez dut uste entzun da kasunik, da metal progresibo itzen dau. Ditzen da... Aitor Suárez. Aitor Suárez, en medio exclusiva, digo, datorren astean ez bada, hemendik 2 astetara, elkarrizketatuko dudala, Misen Abimeko Aitor Suárez makinon. Bai. Ez que ezagutzen dut, ez dakazentzu izatea, porque ezagutzen dut, oza, berakin hitz egin dut batzutan eta hola. Gainen, amainakoa da, bai, Eibar barruan da, del mismo barrio.
nire eskola berdin ikasi zaban, osea, eta aquí, osea, jode, nola jotzen da, el capullo, tío. Nik gusten da, gainera, musika eskolan jotzen da, bai, berak ikasi izan musika eskolan. Eta, claro, musika eskolan jartzen da bestia da Zombie de... Cranberries. Es que, dice, bueno, pues el chaval ese de la música escola. Entzun hau eran, digo, me cago en Dios. Du, nik entzun nianean misen abimelen aldiz, izan honen plan. Geziok Euskal Herrian, Animals as Leadersek rolloko hain talde Bai, ona. bai. Eta- Nik uste dut Euskal Herri barruan eta Espainian eta, jo que se, osea, hemen gertu ikusioten pertsonak más Bai. clean eta oberen jotzen da bana, osea, pasada bada. Bai. Pero pasada. Hori, bera. Gero, gustatzen jata bai, Lukieken abeslariz eta gitarria. Bai, Baitzen da, bez. Bueno, Belako, bai. Uno de los hermanos. Josu Shimun. Zerat. Uno de los hermanos artistas. Bere... Elkarrezketatu nian, baina ja izena egin ahaztu gino. Bai. Josu Shimun, Bai. uste jat, bai. Ai, eske ez dut ezagutzen. Bile labeitia. Bai, eske da bere arreba da jotzen da, osea, bai itxenon Belakoan abesten da, uste dut. Bai. Eta bere fun fact, eta dato que te doy, que no tiene, o sea, no importa nada, baina bere arreba txikixa ikasten da Bellas Artes nire nobixan klase berdinean. Aha. Sin más. Pues eso, familia artistas. Ba, hori flipatzen, o sea, me encanta porque Belakon itxen da bena, ez naiz oso fan de Belako, baina entzun dutena eta me parece muy guapo, eta gero Lukek asko gustatzen jata. Me flipa. Ta hori. Nik uste dut horiek, eske ez ointxe bertan ez gogoratzen bosgarren bat. Ados, lasai. Ba, ingo jat azkeneko galdera bat. Bai. Eta galdera honekin amaituko jau, eta bueno, gero amaieran ingo jau betiko la improvisación astero denekin iteaten gauza baek. Orduan, azkeneko galderaek pixkat ire guztoak ezautu izkiago orain, baina nahi izkiat ezagutu ire antiguztoak. Orduan, orain emango diat aukera mundu mailan edo Euskal Herri mailan eukera baki talde bat desagerrarazteko. Hau da, emango diat oraintxe bertan botoi bat, eta hik botoi hori zapaldu, eta ezabatu aldek talde bat eta bere diskografi guztia. Eta inoiz existitu dugu ez balitz bezala. Geratuko. Zein aukeratuko. Tío, es que ez naiz oso hater en general. Bueno, bizitzen bai naiz oso hater, eta lehen oso hater nintzen del reggaeton eta holan. Oinez hainbeste ez tot bat ere gustoko, osea, eta saiatu naiz. Saiatu naiz benetan, entzuten eta esaten, a ber, ze da guar, hemen zeo ze dau. Mundu guztia gustatzen jako, hemen zeo ze dau. Ba, borrauko naba nik uste dut Anuel. Anuel osua eta diskografia osua. Bat, porque lo respeto bastante poco, en plan, es nice adictua. Igual es la mejor persona del mundo y la estoy cagando. Y San Leike. Y no es por reggaetonero. Es que me cae mal, simplemente. Es abestixak ez jata gustatzen, letria me parece batzutan... A ver, ya reggaetoia da bastante machista en general, baina beria da una cosa bárbara. Mal gusto... No me gusta o sea, en plan mal gusto musical del palo, tío. Daka abesti bat dala, me pide leche, que ya da asco de por sí la letra, va instrumental entzun biozu. Qué pedazo de basura. Tipo, da ultra famosoa, me parece súper bien. Yo aquí, cada uno que haga lo que quiera, baina egisa da que ese tío no me gusta. Eta hori, izan dut entzuna, oza, reggaetoian saiatu naiz, tío, porque nik ulertzen dut jendia gustatzen jakola, ulertzen dut segatxikan gustatzen jako, son pegadizas, melodia pegadizoak, dantza ditxeko flipantiak dira, hay que decir, tumpa, eso te mueve el culo, una barbaridad. Eta ni naiz lengua farran, purdixan muitzen da gana, yo voy hasta el suelo. Ez dakat ningún pudor hortan. Baina dentro del reggaeton, badaoz gauza gustatzen jatasenak, neri Bad Bunny, pertsonalki, Bad Bunny gustatzen jata, porque Bad Bunny hace cosas. O sea, musika itxen dau, tipua. O sea, badaoz gauzak, bizarrap atazka batzuk, que batzuk ez gata gustatzen, baina canciones de reggaeton, que digo, tronco, que guapa bestia hau, tío. Entzunean Jonaguni ustea dela, Bad Bunny. Eta... Hostia. Tío, nehi rollo hau etxaiak gustatzen a priori, baina hori akorde aukerak eta oso kuriosoak, oso... Bai, zerbait baziok, produktore ona eta dirua, segurazki bat. Bai, segurazki, baina adiezen Bad Bunny gertatzen jatena da instrumentalak, tío.
sortzarazten dostala sentimendu politxak, tío, no sé cómo decir, daka unos sintes taola entzuten dianak y unas marimbas o lo que sea, tío, que te meten en la movida, en plan de, hau, uda da, ez dakize, daka, eskengo diskoa da, un verano sin ti, uste egiten dala, eta instrumentala te boka hori, en plan de, da como, uda da, muy caribeño, pero muy melancólico, rollo, eta entro ese reggaetón, que neri, no me flipa, hostia, gustatzen jata, baina gero dauz beste batzuk, tío, Ya. te juro que Anulekin ezin dot. Es que me parece malo a todos los niveles. En plan, ya, reggaeton jata gustatzen, baina aparte no gustarme, instrumentalak super simpleak dia, daka piano bat que suena a piano de niño pequeño, hori da instrumental bakarrak, tocando los 4 acordes de siempre, gero super desagradable, letria tipua da, en plan, siempre con la cadena, no sé qué. No sé, tío, ez jata gustatzen bat ere, eta... Ados. Ya que no, tampoco soy. Es que azkenean suena beti izaten duzunean. El reggaetón ya no me gusta, ya munduko zepetetan al polla vieja, este rockero de mierda. Es que te juro que no, de verdad que no. Saiatu naizela eta. Baina que no. Es que va. Eta ez da gorrotua, Ez tot esaten, no, tío, el reggaetón debía dejar de existir porque. Bueno, baina Anuel bai, Sí, ez? ya. Anuel bai, Anuel bai. por culo, baina bestiak da como, tío. Bakoitza entzutia nahi da bana, me parece genial que la gente escuche reggaetón. Izan nintzen de los de, tío, la gente es gilipollas, a la gente que es de gilipollas en todo caso seré yo, por minoría. Tío, jendea entzutia nahi da bana, disfrutatzen badabe, tío, para adelante. Anuel le gustatzen bagatzu, también escucha, yo porque tengo que decir una, baina neri jata gustatzen, ez dut ulertzen, saiatu naiz, baina que la gente escuche lo que quiera, que horretxarako da artia eta musika, ondo pasatzeko eta ya está. O sea, Ados? Hementxe bukatuko jau, así que bukatzeko eskatuko jatenaek zerbait jotzeko. Jo nahi dekena, eta ni gainetik improvisatuko jat, eta a ver qué pasa. perfecto, eso se rife rollo... Nahi dukena. Buah, joko dut gauza bat, takatik gota Twitterrera. Me voy a repetir, porque soy así de cutre, baina es que me encanta, tío. Igual ez dakit zu jarraitzeko, es muy ñoño, bai, baina... Da igual, si tiene base tonala baldin baduka, un monau fijo. Bai. A ver, nola esan. Vale. Venga, eta zuentzako txateko jendeantzat, dale, eman. Txateko jendeantzat hori, Alexein utziko zat justet, usteat euskeraz badakila, así que txateko norbait zerbait komentatu nahi badaio, hor utziko zat justet. Urrengo bat arte. Agur denoi, mila esker, eta beste bat arte.